Epaitegira joan aurretik txaloak, bostekuak eta besarkadak hartu ditu Ignacio Roblesek. Ongi etorri errefuxiatuak plataformak deituta elkartasuna adierazi diote dozenaka lagunek Bizkaiko Aldundiaren bulego baten aurrean. Ados gaudelako bere asinoarekin, gu ere gerrak aurka gaude. Martxoan, Bilboko portutik Saudi Arabiara zijoan arma kargamentu baten bidalketan zaintza lanari planto egin ondoren, Bizkaiko Aldundiak espedientea ireki dio eta gaur joan da deklaratzera epaitegira. Solamente el hecho de abrir expediente es demoledor. O sea, Ignacio Roblesek eskertu egin du babesa. Gaizki pasatzen ari dela esan du, kezkatuta dagoela, baina gogor familiak eman dion laguntzari esker. He tenido momentos muy malos, mi familia ha tenido momentos muy malos. Buruhauste handia da hau, baina berriz egingo nuke, etika kontua baita esan du suhiltzaile bizkaitarrak. La respuesta es que yo no podía haber hecho otra cosa en ese momento. Oso ausarta izan da eta eskertzen dugu eta bultzatzen dugu bere asinoak eta bere ondoan egongo gara. Prozesua aurrera badoa 2 eta 4 urte bitartean lanik eta soldatarik gabe gelditu daiteke Ignacio Robles. 160.000 sinadura bildu dituzte bere alde.